sexu heziketan azpimarra jarri nahi dugu. Eta Borja, zu sexu hezitzailea izanik, seguru hortan lagunduko diguzula. Ze arnasten da gazteen artean ematen dituzun tailer horietan edo prestakuntza horietan? Segun eta gela bakoitza mundua da. Baina bai egia da dagoela, igual tendentzia bat, eta arnasten dela da, dauzkagula, neska asko oso enpoderatuak, baina mutil oso modu erreakzionarioan, bai, como reaktiboan, eta daz, como haserre, eta nabaritzen da, euren haserrea sentitzen dielako oso interpelatuak feminismokin, eta txarrera. Nola ulertzen dute, egungo gazteek feminismoa? Zer da beraientzat? Nik uste dut gaizki ulertzen dutela. Galdera hau, oin dela 4 urte, gela batera sartzea eta ia danak ziren feministak. Eta gaur egun, igual, erdia. Eta zergatik eman da aldaketa hori? Zabaldu delako diskurtso bat parekatzen duela matxismoa eta feminismoa. Eta esaten dutela ni matxista ni feminista. Eta esaten dut, ze zabitz. Eta hori lehen oso garbi zeukaten. Eta orain sartu zaie ideia hori eta horrekin daude. Eta feminismoaren eta anistasunaren aurkarien korronte hau, nondik dator? Gizartearen islada da, nolabait? Diskurtso horiek daudelako orain espazio politikoan. Badaz, agente politiko batzuk ukatzen duela. Matxismoa bera existitzen danik, edo genero indarkeria existitzen danik. Ikusten dute dana pentsamendu logiko batekin. Eta nerabekin eta umeekin oso erraz da konektatzea hortik, ez? Emakume batek jotzen dio gizon bati, ez? Eta gizon batek jotzen dio emakume bati. Pentsamendu logikoak esaten dizu egoera berdina dela, alde batera eta bestera. Pentsamendu konplexuagoa daukagunok, badakigu hor dagoela testu inguru bat, historia bat, mendeak eta mendeak zehar egon den patriarkatua, orduan ezin zaio aplikatu pentsamendu logikoa de zia A, B, B, A. Bereziki korronte hau nondik mugitzen da? Sare sozialetatik? Telefonak dauzkate oso txikitatik. Osea, bai, LH-ko azken urteetan euren telefonoak dauzkate. Eta telefono horietatik zer iristen zaie? Eta telefono horietatik agertzen dira influencer batzuk, influencer horiek daude alderdi politiko neien menpe, daudela militanteki etengabe euren iritzi gorrotoz betetako iritziak botatzen. Azkenean, azalpen errazenak dira gazteenengana, modu errazagoan iristen direnak, ez? Ematen izkitea, azalpen erraz batzuk, tripetara zuzenduta doazenak. Eta hori gertatzen da adibidez, influencerrekin, eta tiktokerrak, eta mezu motzak, eta Twitterren kultura bebai, eta hori guztia, mezu motzak, oso emozionalak, zue bizitzan inguruen hitz egiten ez, kugoaz diskurtsoekin, errespetua, anistasuna, guztion bizitza merezi du bere tokia, ez dakiz zer, eta besteok juten dira euren bizitzan kalteak mahai gainean jartzen. Hau da, gute defendatzen dugu abortuaren eskubidea, ez? Eta beraiek juten dira, esanez, beraiek nahi dutena da zuez jaiotzea. Gu erdipatzen dugu berdintasuna gizon eta emakumeen artean, eta beraiek esaten dute orain nahi dute zu sinatzea kontratu bat sortan egiterakoan. Eta sartuko dira zure ohean. Zein da egungo gazteek duten sexu heziketaren eredua? Nik beti ez deten dute, kondoia nola jartzen den, dau eginda kutsa guztietan, 3 marraskiekin oso erraz, eta edonor jakiteko zelan jartzen den, azalduta, oso erraz. Horregatik, hori guretzako ez da sexu heziketa egitea. Hori da, osasun sexualaren inguruko ikastaro batzuk, oso beharrezkoak diena, bestalde. Baina horraino heltzeko guretzako prebentzio egokiena da sexu heziketa on bat. Hau da, zu badakizu zer nahi duzun eta zer ez duzun nahi, eta zelan transmititu zure desira hori. Eta lantzen baduzu zure gaitasuna besteon desirak ulertzeko eta entzuteko eta kontutan hartzeko, segurazki beste guztia etorriko dela bakarrik. Orduan daukagun eredua da berandu egiten dan zerbait,
Eta eskasa. Bai, uste dute oso denbora gutxi sartzen gea. Eta askotan, erantzuten duela. Bueno, zeo zer gertatu zaigu, arazo bat ikusi dugu, eta orduan guazen hemen zeo zer egitea. Eta orduan hor ikastetxe askok ikusten dute hor beharra. Ez? Ikastetxe batetik deitzen zaituztenean, sexu hezitzaile bezala bertara joateko, ze alarma pizten dira zentru horretan? Ikusi dutelako klasean pornografia ikusten. WhatsApp taldeetan, klaseetan, ikusi dielako adibidez argazkia partekatzen. Egia da pornografia bihurtu dela gazteenen sexu hezitzaile nagusia? Sexu hezitzailea, zango nuke ezetz, ez duelako horretarako balio. Ez duelako ezten. Hortan sartzen diela eta hortik bilatzen dutela informazioa eta euren informazio iturria handia dela, bai. Eta hor juten dira pornografiara, azetzeko euren kuriositatea, jakimina, eta bai, morboagatik eta kuriositateagatik, gehien bat. Baina, ni uste dut pornografiaren arazoa dela oso goitz ikusten dutela, eta euren desirak eta fantasiak garatu aurretik. Orduan, euren desirak eta fantasiak garatuko dira baldintzatuta. Oso baldintzatuta hortik. Eta ez daude, nik uste dut, ez daudela oraindik prest hori ulertzeko. Ez daukagu kultura erotiko eta sexual bat nahikoa ulertzeko hori fikzio moduan. Eta kontuz bai fikzioa dela esaten dugunean, ze gainera politikoki hau bai aztertuta, ikusi behar da zenolako fikzioa dagoen hor, ze pornografian atzean bai gauza asko gertatzen dira. Eta orduan, umei esaterakoan edo gaztei esaterakoan hori fikzioa dela, zertan oinarritzen dugun gure diskurtsoa garrantzitsua da. Bestela beraiek batzutan, nik entzun ditut nerabe batzuk, esanez, en plan de, baina esaten duzue fikzioa dela, baina benetan David sortan egiten. Benetan hor sexua nik ikusten dut. Batzuk esan diate, eta nik hori egin dut gainera. Zer gertatzen da, hori fikzioa da, ez dakalako zerikusirik benetazko erotikarekin edo zure jarduera sexualan egingo dituzun gauzekin, ez praktikak antzekoak ez direlako. Baizik eta ez dutelako ikusten zer gertatzen den atzetikan. Hor ez dira ikusten desirak, hor ez dira ikusten zelan transmititzen den, zer nahi dudan eta zer ez, gustora nagoen edo ez. Hori guztia ez da ikusten. Eta nik ez dakit pornografian ikusin beharko zan, baina hortik ikasten dute. Azkenean pornografiari benetako sexu harremanetan dagoen kontekstu osoa falta zaio. Bai. Ez? Baina ez daukagu kultura sexual on bat ulertzeko zer esan nahi duen pornografia fikzioa dela. Ze eragin zuzena dauka gure bizitzan. Eta nerabeen garapen sexualan. Gau, esaten duzunagatik, berdintasuna, afektibitatea eta sexu askatasun osasuntxua horiek denak arazotan daude. Arazotan, segun, nik uste dut egin dugun lana oso potentea da, behintzat, hor dagoen, beste aldean dagoen hori, bai konturatzea, hor egon aldala, eraso bat, eta bere sexu askatasuna, igual ez dala kontutan hartzen, zer gertatzen da, zapalduak gaudenean, beste bat dia zapaltzaileak. Eta orduan, seinalatzerakoan, seinalamendu horretan, adibidez, mutil gazteak, umeak, nik uste dut, eurengan, heldu behar zaie diskurtza beste modu baten. Txikia izan da, ez dute ulertzen zer den patriarkatua, edo zer den pentsamendu heterosexuala, edo zer den cis heterosexismoa. Beraiek ez dute ulertzen hori. Eta zaten badugu, matxismoa dela gizonek egiten duten zapalkuntza beste gorputzengan, emakumeak eta LGBT pertsonak, ulertuko dute gabiltzala esaten gizonak, alegia, eurak direla pelikularen gaiztuak. Pentsamendu logikoa daukatela, gazteak direlako. Eta hori bebai kontutan hartu behar dugu.
bai? Ja nerabe helduekin, 16, 17, 18 urtekin hor pentsamendu abstraktua badago, pentsatzeko gaitasun beste batzutaz. Baina zelan azaltzen diegu zapalkuntzak eta diskurtso hau guztiak umei eta gaztei, horri ni uste dut buelta bat eman behar diogula.